autoekoizlea izatea fantasia bada ez da, baina egia da denbora asko behar da horrelako gauza bat egiteko eta dirua. Egin daiteke, bai, lan handia dago atzean eta diru aldetik ere laguntza behar da edo aurreztu behar duzu. Erraldoiak deitzen da liburu hau. Euskal Herriko hiriburuetako erraldoiak agertzen dira bertan. Era ilustratu batean umeak horria pasatzeko, disfrutatzeko, bakoitza bere izenarekin, nongoak diren eta bar. Da gero behan agertzen da testu txikitxo bat, elkarrizketak dauzkate erraldoiek euren artien, poemen bitartez, herrimekin, da holan historio pixka bat jakiteko haiena. Proiektu hau 3-4 pertsonen artean egin du. Dena dago Euskal Herrian egin da, baita inprenta ere. Eta gero, liburu honi abesti bat egin diogu, erraldoiak dantzan deitzen da, eta propio egin du Aingeru Gorrotxategi musikariak bere laguntasuna Barakaldoko elkartearekin.